Kaixo, Carlos. Kaixo, Eugeni, zer moduz? Honetazu, Ongi. ilusioa itazea zuen urtea. Bai, bueno, nire bai egia esan, Bai, berezia eta. Mila izakagatortzea gatik. Carlos Arizpugua, oiagaztu baga, eta bertxalaria igualez, baina bertxamunuan asko mugilutako pertsona batez. Hori da, ongi esan duzu. Bersolaria bada zerbait gehiago. Bersoak egiten jakitea bada zerbait, baina bersolari izatea nik uste dut beste maila badagola, ez? Baina tokatu zaizu bertxalen bat botatzea edo. Bai, aritzen gara, lagun artean aritzen gara, eta etxean bai, eta gero bertso eskolan segitzen dugu. Nik uste 12 urtetan, hasi nintzela bertso eskola batean, eta geroztik, han edo hemen, beti elkartu naiz lagunekin bersotan aritzeko. Bai. Plazak zapaluko du eske hola, azakagenoa, zakadekarloz, beste alde bat dauka, eta alde hori ebusteko noa azakag blan baino plazaren bat zapaluko zenuen. Bai, duela gutxi, iparraldeko Xilaba txapelketan parte hartu dugu. Eta, horre Gipuzkoa eta Bizkaiatik kanpoko txapelketak ez dira hainbeste norberak zer egin dezaken eta ez zer hartu dezaken, baizik eta norberak zer ekarri dezaken. Eta, euskara eta euskal kultura hain azkar edo fuerte ez dauden lekuetan, ale txiki bat ez da txikia. Eta, muntze egiteko eta girotzeko eta balio du. Eta orduan, hortako parte hartu dugu. Lehenago ere izan ziteken, baina, bizitzan arrazoi bategatik edo bestengatik, ez duzu parte hartzen batzutan, edo ez duzu erabaki bat hartzen, edo aurrera jotzen, eta, oraingoan gertatu da, eta, hortxe. Bertso irakaskuntzan asko bultzatu duzu zuk behen bat Lapurdialdean eta. Bai, egia esan, nire bizitzako ardatz bihurtu zenez, esan duzu hasieran, ez, bersolaritzan, nik 11 urtekin, oraindik 11 nituen, 11 urtekin hasi nintzen bertso eskolan, Oiartzungo bertso eskolan. Eta egia esan, suertea eduki dut, ez dakit, bersolaritza garaikidea nola garatu den ikusteko, ezagutzeko eta parte hartzeko, ez? Hasierako talde haietan ez zekitelako oso ongi gure irakasleek zer aterako zen, zer izan ziteken, nola irakatsi ziteken. Eta, nire irakasle izan zenak Antxon Kazabonek utzi zuen, eta, niri pasatu zidan, niri eta beste lagun bati, Aitor Etxebesteri, pasatu zigun lekukoa, gero Aitorrek lehendabiziko urtea egin eta utzi egin zuen. Eta hasi nintzen 18 urtekin, irakasle, eta, gustora, egia esan, gustora, jaso nuena praktikan ematen, eta zerbait berria eta, ez dakit, beste iturri batzutatik eta edanez, klaseak eta pixkat osoagoak eta ustez hobeak emateko asmoz. Eta gero dena izan zen, justu hemendik ez oso urrutira etorri ginen orduko nire ikaslekin, egiten genituen bat-bateko saioak Oiartzun inguruko ikastoletan eta ikastetxetan. Eta etorri ginen Intxaurrondo ikastolara. Eta Intxaurrondo ikastolan orduan 18 urtekin, besterik ez nituen. Eta nire ikaslegi eukiko zituzten 13-14 urte. Eta etorri ginen horrat, eta oso ongi atera zen saioa, eta horko
Horko zuzendari ez irakasle zena, orduan, euskara irakasle zena, Maite Berzosa, behar bada ezautuko zu, Itxaurrondokoa, eta esan zidan, aizu, eta zuk emango zenituzke hemen klaseak, bertsolaritza klaseak? Eta, kontxo, ez horregatik ez, eta hola, eta, bueno, esplikatu zidan, etorriko zinateke astean behin eta hola, eta, badoz, orduan zena ez, gure garaikoan 6., 7. eta 8. maila, alegi 12, 13 eta 14 urteko gaztei, badoz, eta orduan ez neukan, oraindik ez nuen kotxerik, eta, bale, eta, guazen zuzendariaren gana, ostras, eta, zuzendari gana, eta, bai, hola, eta, hortxe, eta, kontratua, gainera, ordaindu dingo diazu, eta, orduan, ados, eta orduan horra hasi nintzen, eta egon nintzen, uste dut 2000 urte arte, Intxaurron, eta momentu horretan, bizkat bat ziren ez, ondoko herrietan ere, Errenteria horeretan, Hondarribin, Irunen, orduan pixkat hasi ziren ere talde berriak sortzen, eta nola ez zeuden irakasle asko, deitu zidaten. Orduan, iparraldea baino lehen, hor eskualde horretan ibili nintzen irakasle bezala, eta gertatu zen, Oiartzungo bertso eskolan nintzela, Hendaiako taldea desagertu zelako, horra hasi ziren etortzen, okerrez naiz 85ean, 1985ean, beira, Amets Arzalluz, eta Miren Artetxe. Hasi ziren etortzen, eta, bueno, nire bigarrengo ikasketa bukatu nituenean, filologiakoak, proposatu ziaten iparraldera joatea. Piskat, irakasle bezala. Nunbait, nik uste dut, Miren eta Ametxe oso pozik zeudelako, orduan juntatzen ziren Jon Martinekin, eta sekulako taldea genuen, egia esan, eta oso ongi pasatzen genuen, bertso eskolan. Eta jende oso ona. Bai, kriston giroa genuen, eneko Salaberria, eneko Ezeiza, Zuaitz Lizarralde, gero Iker Goia, kriston taldea genuen, eta oso giro ona zeuen. Eta nik uste dut Mirenek eta Ametxek oso esperientzia ona izan zutela, Oiartzunera etorrita. Eta hor pasatu zituzten 3 urte nik uste, eta orduan, bueno, nik uste dut gurasoek eta ikusita gustora zeudela, proposatu zidaten ia iparraldera joango nintzen irakasle bezala. Eta, bueno, urtebete egin genuen kontraturik gabe eta deuse gabe, pagatzen zidaten, baina ez genuen bat ere kontraturik eta egin, etzelako dirurik eta bar. Eta hasi ginen 2 bertso eskoletan, Hendaiako bertso eskola berriz berrosatu zen, orduan azaldu zen, igual ezautuko duzu Sustraiko Lina izeneko bat, Xumai Murua, eta gero Miren eta Amets, 4 horiek ziren, Hendaiako bertso eskolan, eta gero Baionan bazen helduen bertso eskola bat, horari ziren Aitor Sarasua, Eiande Alfaro, Xanti Paragirre, Neri Zabaleta, bueno, Txato, bueno, helduen talde bat, beste filosofia batekin, eta gero hasi nintzen, kostako ikastoletako 4 ikastoletan hasi nintzen, klaseak ematen, Intxaurrondon bezala. Hendaian, Doñoloitzunen, Miarritzen eta Baionan. Eta hortan hasi eta handik gutxira, sortu ziren bertso eskolak ikastola horietan, ez? Piskat estreskolarra bezala, ez? Klaseak eta gero, eta hola, poliki-poliki, joan ginen metodori eramaten iparralde barrura, ez? Lapurdi ekialdera, Baxenafarrora eta Siberura, eta orduan, 2 urtetan sortu genituen bertso eskola pila bat, gainera ikastoletan, ze hor barnekaldean bazen beste irakasle bat, Ernest Alkat izeneko, eta horrek utzi egin zuen, eta orduan nik hartu behar izan nituen ikastola pila bat, eta hori, eta gero baziren ere, joaten ziren sortzen, bertso eskola berriak, eta gainera materialik ez zegoen, esan nahi dute libururik eta orduan akordatzen naiz nola ateratzen genituen fotokopia pila bat, gero karpetak grapatzen genituen, Wordretan idazten genuen. Eta uda pasatzen nuen abuztuan hori denak prestatzen. Eta sekulako dimensioa edo edapen hartu zuen proiektuak, eta egia esan, etzen bakarrik hezkuntza arautuan eta bertso eskoletan, gero baziren bertsudalekuak, antolagatzen genuen ere txapelketa, gero egiten genituen 22 bertsu saio, 11 urte arteko ikastoletan, gero kolegioa deitzen direna, kolegioa dira 12 urtetatik 15 urte arteko kolegioak, eperako, eta gero lizeoetan, ez bakarrik saskakotan, beste lizeoetan ere egiten genituen saioak, ez? Lizeoak dira, 16-17 urteko gazteak.
Eta, claro, horre ibiltzen nintzen ere, hori, ikasleak hartu, ikastolan, egin, saioa, gaia prestatu, buelta, eta sekulako dinamika sortu zen denbora gutxian, eta emaitzak ere oso onak, ez bakarrik ikusgarrienak direnak iguala Amets, eta Sustrai, eta Miren Artetxe, baizik eta gerora ere, ondoko belaunaldietan ere, atera ziren Maialen Arzaiuz, Lukutarrak, eskolarteko txapelketak irabazi, Euskal Herrikoak irabazi zituztenak, Txomin Elosegi, Maiane Irigoyen ere, eta egia esan, alde hortatik oso pozik. Bueno, sekulako predikua, gero ni txiste ite dut Amurizarekin, galdera batekin hogei erantzuten ditu, baina ni ere behar badari dizorretan. Gero kontutuko ditut antzeko zerbait. Aipatu dituzu eta aipatu behar nituen beste udalekuak horretan ere egon zara aurrera dezu proiektu batzu zemuz sentituzea sustapen horretan. Hori ere izan du da, niretzako, pixkat hasieran aipatu dizut, ez? Kiston suerte eduki dut, ezagutzeko 11 urtekin hasita, nola garatzen joan den, batez ere transmisioa, ez? Bertsolaritzaren transmisioa eta irakaskuntza arloa, ez? Eta, besteak beste, horregatik ere, ez? Transmisioari lotuta, udalekuen proiektu, ez? Lehendabiziko udalekua antolatu genuen 1988an, justu iparraldean irakasten hasi nintzen urtean, uda horretan, Azparnen izan duzen, Elizaldea auzoan, eta, Euskal Herri osoko 20 aur gazte elkartu ziren, tartean ziren, adibidez horretzen Xabi Paia, ezautuko duzu hori ere, Xabi Paia, Amets Arzaiuz, Miren Artetxe, Aitzol Barandiaran, gero Joseba Otaegi, aizkolaria, antzen, ongi egiten zuen bersotan, bai. Bera ere oso ongi oroitzen da, ze noizbait topo egin izan dugu, eta oso oroitzapen honekin, eta, horre egin genuen, eta oso ongi atera zen, eta orduan erabaki genuen urrengo urtetan ere egitea, eta horrela, 2000 uste dut, 2003 urtera arte, 2003 urte arte, horra antolatu genituela bertsu udalekuak, iparraldeko udaleku elkartearekin batera, eta Euskal Herriko gazte asko etorri ziren, eta, oso berezia zen. Sekulako lana eskatzen zigun, energia, baina bueltan ematen ziguna ikaragarria zen, eta gero aurrak eta gazteak asko motibatzen ziren bertso eskoletan segitzeko, eta bersotan segitzeko, ez? Eta nik uste dut hortaz konturatu zirela Euskal Herriko elkartean, elkartea handia nolabait esateko, batez ere Jesus Murua, orduan eragile bezala ibiltzen zen, eta berarekin joan ginen Gipuzkoako Diputaziora, pixkat proiektua azaltzera, eta Gipuzkoako Diputazioak interes handia erakutsi zuen, eta orduan nolabait esateko, naiz eta Euskal Herri guztirako egin, iparraldetik edo iparraldean antolatzen ziren udaleku horiek pasatu ziren Euskal Herri osoko proiektu izatera, ez? Eta gaur da eguna, uste dut 6 direla txandak, ez? Euskal Herri guztian antolatzen dira txandak, izan Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroan edo iparraldeko 3 probintzietako batean. Eta orduan, sekulako arrakastatu proiektu horrek, berehala batitzen dira txandak, eta hortarako balio du, ez? Pixkat Euskal Herri guztiko aur eta gazte bertsozaleek elkarren ezagutzeko, motivazioa handitzeko, euskaraz bizitzeko ere bai, ez baita beti errez, batez ere iparraldekoentzat, iparraldeko edo izan periferiakoentzat, edo batez ere diot, zegeo Irun bezalako ere hor dira, eta horre ez da izango erresa euskaraz bizitzea. Eta, alde hortatik oso pozik, eta ikasle ez, baina udaleko horietan zaindutako asko, gerora ezagunak egin dira, eta edo beste batzuekin, naiz eta ezagunak izan, oso harreman goxoa eta badut eta oroitzapena.
Zera zuretzako bertsoa? Niretzako bertsoa, bueno, zer den, gauza asko dira, ez? Baina niretzako bertsoa da gehien baloratzen dudana da emozioa, ez? Sortarazten duen emozioa eta emozioa horrek oroitarazten digu pertsona garela, batez ere, horrek duela baliorik handiena horixe da, ez? Horixe da. Gero, zer den bertsoa, niretzako bertsoa bada ere, Euskaldunen komunitatea sortzeko, indartzeko, gune babestu bat, esan dezagun. Eta gero bertso ere bada plazer hartzeko modu bat, ze zorionez sekulako bertsolariak ditugu, sekulakoak. Eta suerte handia dugu, sekulakoa den jende horrek egin duelako apustua, bertsoei esker, gutxi gora bera, bizitzeko. Hoietako batzuk, ez? Edo, ez bada hori ere, ez badira beste lanbide badutenek ere, ordu asko dedikatzen diote eta erabaki hori hartu dute, ez? Esan behar, nik badu lan bat, esan beharrean badu lan bat, badu familia bat, eta kitxo eta bersoa bof. Nik uste dut, ez garela konturatzen, oroar, ze alegin egiten duten, eta ze apustu personala, arriskua handia hartuz, bertxoetaz bizitzeko, ez? Jendeak pentsa dezake, ze ongi bizi diren hau, ez? Kantatzen dute eta listo, ez da, ez. Bertsolari horietako askok egin zezaketen beste lan bat lasai arraio, eta gainera, bertsolari izateko eta maila horretan aritzeko, nahiz eta oso onak izan, nik uste dut lan handia egin behar izaten dutela, ez? Eta nahiago nukenik, herriak edo gizarteak, babes handiagoa, babes ekonomiko handiagoa emango baliete, bertsolari bezala sortzailei oro har, ez? Piskat, beraien kalitatea frogatua dutenak behintzat, babes bat eduki beharko dute. Adibidez, iparraldean pasatzen da, ezta? Iparraldean, eta segurazki Europan zehar, nik iparraldeko kasu ezagutzen dut, nola estatuak, frogatzen duenari, 54 kontratu eduki dituenak, bertsolaren kasuan, 54 bertso saio eduki dituenak, hurrengo urtean estatuak bermatzen dio soldata minimo bat, ezta? Aski froga bada 54 kontratu horiek, alegia astean bat, aski froga bada, pertsona honek kantatzen, edo bersotan, edo ipuia kontatzen, ez? Baduela kalitate bat, eta orduan, nola guretzako, ez? Estatuarentzat importantea den kultura, eta kultura sortzea, eta jendearen harimarentzat nola importantea den, estatuak bermatuko dio minimo bat, eta hortik gora irabazten badu, hainbat hobe berarentzat, ez? Bakalda, azpoa. Atze txapa. Ikasketa irtzela, lehenmogar justu gabeza, eta mila esker. Zuri, gomidapena egatik, pazientziaren gatik. Lazar, gustu gantzun. Ederki, pozten ari zasko. Miraleko liako, gustuan eba guga ikusle. Ederki, bai. Ezkerrik asko. Ago. Aio.